Urtero bezala, Nafarroko gobernua bat dator, azaroaren 25. kadietara emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna, mugimendu feministak, herritarrek eta erakundek antolaturiko mobilizazioarekin. Adierazpen honen bidez, Nafarroko gobernuak irmoki berresten du genero desparekatasunak desagertarazteko eta emakumeen eta neskatzen aurkako indarkeriari gabeko gizarte bat eraikitzeko duen konpromisoa. Emakume eta neskatzen aurkako indarkeria emakumezko izate hutsagatik, emakumeen bizitzeko eskubidearen askatasunaren eta duintasunaren aurkako erasoa da eta gizarte demokratiko bat garatzeko oztopo larri eta iraunkorra da. Gure gizarte oraindik ere kultura matxista baten mendekoa da eta kultura hori eremu guztietan agertzen da. Emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko erantzun kolektiboak jarraitua eta konprometitua eman behar da. Guztion parte hartzearekin soilik eraikitzen ahalko dugu indarkeriari matxistari gabeko Nafarroa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.